Aurrari gara ospatzen eratoko jai feminista eta herrikoiak. Jai hauek oso xumeak dira, baina ekitaldiz beteta ditugu, eta niretzat eta guretzat eta Areta Trailentzat hau egun handiena da. Areta Trail antolatzen dugu, aurten emakume inoiz baino gehiago apuntatu dira, eta horri bili gara jota fuego animatzen, gero eta gazteago, baina baita ere helduagoak garenok ere animatzen ari gara eta ari dira, orduan oso pozik gauz. Aurten gainera ospatzen dugu baita ere 200 dortzal guztiak saldu izan ditugula, orduan, pentsau beharko dugu hurrengo urtean, aberri handitu behar dugun, edo nahiago dugun lasterketa xume honekin jarraitzea. Apuntatu direzen guztietatik ia gehienak etorri dira, ez da bakarrik apuntatzea, hau da parte hartzen egon dira, eta laster sartuko da lehenengoa ziurrazki, así que animatzen zaituztegu etortzera, oso pozik gaude, eta besterik ez, etorri eta gozatu gurekin. Giroa beti hemen oso herrikoia da, gu beti aldarrikatu dugu familia bat garela, Laudiokoak ongietorriak zari, orduan nahi duzuenean etorri, aian aldetik, eta dortzalen artean ere aipatu behar dut, gainera puntu ezberdinetatik etorri direla, Araiatik, Donostitik, orduan bai Euskal Herri osotik hurbildu direzela. Giroa bikaina da, oso maitakorrak gara, pixkat nordikoak baina maitakorrak, eta gaur daukagun egitarau ere bada ona hurbiltzeko. Aurten, egia da atortxurrok barkatuko diogu pixka bakarri, min apurtxu bete egin digula, baina, uste dugu barkatzen diogula maitasun osoz. Hemen aipatu den bezala famili oso handia gara eta bihotz handikoak dira, denbora asko inbertitzen da, hilabete asko aurretik lan eitzen da, bai dortzaletan gauzenok, bai lasterketan zehar gauzenok, bai mendian dauzenok, eta gero dan antolatzen, poltsak antolatzen, eta hortxe aipatu behar dute emakume pilo bat lanean ari direzela, eta gizon eta pertsona asko orduan beraiei esker mila urtero hemen daudelako dana emoten.